Gabon, Iaski Serrano. Antxon Telleria. Iaski Serrano? Urkidi. Uriarte Harrien. Berriketa. Bai. Nik lau bidak izit. Nik 8. Zu nion jabetu Iaski Serrano Urkidi Uriarte Harrien zela Ruiz Olanan paran. Txalo erat. Bai, beti da nik, laki 8. Antxon Telleria loketegi, perurena arrugarrena. Bueno. Beste batzuk. Bueno, ondo zu? Oso ondo. Izkatu zabizenez, edo ez natorra bizenei buruz iztegitera. Diruari buruz baizik. Oso gai delikatua Iaski. Bai. Tabu bat ere bai askotan, ze zaila dirua eskatzea. Bai. Alegia. Antxon, etorriko zara monologo bat egitera eta, bai, eta zema kobratzen duzu? Claro, zema nahi nuken, baina ez dizut eskatu nahi, ez dizut kopurua botako. Nor zaran. Kasu honetan gainera, herri txiki bat gara. Hori. Hori ere esate dizute. Bai. Azkenean urduri, esan nion, emadiazue 1000 luzeko zakuan daukaguna, eta ni horrekin konforme. Gure lehiakideak, barruna. Esateko modua, eskatzeko modua. Arba Iber, Gabon. Gabon. Monologo baten truke, 1000 luzeko zakuan dagoena. Bai, ondo. Oso ondo. Bai. Zuek zakua oso-osorik ez, baina aurreko saioan, urrezko 2 galderak asmatuta, 1000 euro irabazi zituzte. Bai, urrezko galdera, erantzun da. Orotara, 1325 dira, eta 3 saiotik 3 final, jokatuak. Bai. Zein dakako anaroa? Jo, ez dakit. Ondo pasatzea etortzea, eta gero Hori da gakoa igual, ez da? Bai, Jende asko etortzen da itxututa, disfrutatzea. zakuari erreparatu besterik ez dio egiten jendeak, zuek etorri zarete ondo pasatzera. Bai. Ez dugu asko espero, edo igual, ari zaizigu, adarra jotzen. Guk ezakigu, bueno, ondo pasako dugu. Eta... Baina, ondo. Iterra, zizari pentsaten, zetan gastatu dirutxu eta? Bai, nahi deu jarri telebista berri bat etxen. Ez Ondo. daukeu nun ikusi 1000 eta... Oso ondo. Zedez, bueno, gero nahi eran... Bai. Bai, miluzeko ordaindu telebista bat, miluze ikusteko oso ondo dau. Bai. Gaurko ere izan da dila ikusteko moduko, bikote? Bai. Zorte hon? Eskerrik asko. Ikerta bainatzen moduz? Ondo. Gure geologiako ikasliek. Bai, klasekide. Bai. Bainatik zer zari, klaseko lagun honenak edo bakosi holan kuadriletxue? Alde txudaku. Bai. Ba, lagunonak, bai. Bai, zuek bai, ondo. Ondo Bai, konpontzen zari. ondo. Miluzen amaitzeko, bai. Atzeko hilarakoak. Bueno, eskaso klasean, así que atxeko jaraik ez dauz. Ez dago, dena gaurrean, ez da? Bai. Zakua irabazita hemen azten garelako ja pentsatzen, Iker zer egin, bidaiatxu bete nahi zu egin, ez dakit nora. Lela ukarriri paga eta gero... Pausuz, pausu. Eso es. Eta gero bidaia? Zer herrialde dako solan buruen joango nintzateke? Ez dakit. Suiza, hola, no, Austria, Alpetarako. Ondo. Geologia. Bai. Ondo? Bai, geologiako, bai. Claro, horretarako. Ba, Ibiza edo, bai, geologia. Oso ondo. Baina zeiten zinogaz gaur. Bueno, a ver, ni ya posik nago aurrekoan paso gineanako, así que gaur... Oso ondo. pasatzea eta jazta. Bai, Ongi etorri, bikote eta Bai, zorte hon. Bikote oso jatorrak, ez lehiakorrak, akaso, hainbeste? Baina jatorrak, Maialen Eneriz, ongi etorri. Kaixo. Zuek lehiakorrak, jatorrak gehiago zertzarete? Bile, bialeta da. Hala behar da eta, Maialen zu nondik? Ni bai hartzunik. Oi hartzu gara Maialen Eneriz? Ni horretarra. Bale, zoragarri. Eta nola elkartu gara, ba? Bueno, nire histori zen oi hartzunea, ikastolara, 10 urtekin. Bai, Eta, adoptatu egin dugu pixka. Ikasi bertan ikasi eta... Ja, oi hartzungoa izango zen bezala. 18 urte? Bai. Oraintxe, miluzera etortzeko legezko adina konkistatu eta hause da egin behar duguna. Hoxe. Irabaziko bazen dute zakua? Ba, bidaitxo bat edola, ez da? Bai. Bueno, lehenengo afai bat. Hoi da. Afai bat ondo eta gero ja, bidaia. Bueno, kurrikuluma horrela bizkor errepasatzea aldera. Ez daukazu denborari kurrikuluma gehiagik izentzeko ere, baina Maialen zertan ari gara orain? Oantxe año sabatiko, ez dela, urte sabatiko bat. Bai. Bueno, lana egiten eta inaz, partikularrak ematen ume txikillai. Denetik bizka bat. Bai, eta Donostiko ikastola. Aterrizatzen bizitzan. Bai, hoxe. Ondo, Nik esaten Maialen. dut la Universidad de la Vida. Zer den, eh? Oso ondo. Eneritz, zu ze unibertsitatetan? Ni Mondragonen. Zu Mondragonen, Bai. la Universidad de la Vida, bueno, de Mondragon, kaso honetan, beste unibertsitate bat. Ze ikasten? Ade. Ade, zoragarri. Zorte hon, bikote. Mi esker. Zenbat unibertsitate, zenbat kontu. Ja ba. Publikoa aipatu nahi dut, baina aurrena zakuan. Zakuan gaur, 57.150 euro. Eta bai, monologo bat bai. Bai, ez da? Bai, zuek ordaindu 57.000 euro da. Horren truke, joango gara. Monologo bat egingo nuke biluzik. Hala, badakizue, kontratazio rago zabalik. Benetan, bai 57.000 euro, Bai.
Easo politeknikoa, txalo beroa da pazuek. No dago. Bai. Ilaski Serrano, biluztutak. Polita? Berrotaz bi, Berroita zazpi. Vale. Berroita zazpi? Guztia dauka Berroita prezio. mar, Arrasto, guztiok zaku potolorren bila. Narok eta Iderrek balakizie gertu egotia zer dan. Venga, pilatuko ditugu puntu gaurbe. Gure lehenengo proba, lehian hasiko gara, lehenengo taulan, agurtu egiten dugu, esaten du lehen arrastoak. Urtea. Ondo? Iker Beñat, Laguna. Maialen, Neritz, Paso. Batzuk oso gertu, Doneioko bidean ere topatuko duzu. Jainkoa. Ara. Iker Beñat. Jesus. Bitu? Paso. Ama berkina faltazan. Bagoitza bere jainkoa du. Bizitzan horrelako askorekin aurkituko zara. Santua. Ez. Paso. Neskak. Ba, zerbait. Probatu. Donibane. Donibane, ondo. Bat Zerbait da. itxi eta beste bat irekiko duzu. Zona. Kontzeptu eskutu aia guztia batu behar dugu, apurbet? Urtaroak. Iker Beñat. Ikasturtea. Urbil. Bai? Maialen, Neritz. Kutxa. Bere benetako izena, Aroa da. Mendea. Ikastaroa. Urtaroa. Ez, esan da dago gainera. Esan da. Xabier Rusabiegak kontatuko dizu gaurkoa. Bai, esedez. Eguna. Gaur egunen ez. Iker Beñat. Eguraldia. Atea. Ia, Kilometroak izaten ditu barruan. Xabier Usabiaga. Kilometroak. Helikoptero. Bidea. Tarata. Orain. Iker Beñat. Paso? Paso. Maialen, Neritz. Santiago bidea. Etapa bat. Bizitzan ezberdinak, isten doaz, metaforiko jarri gara. Azpegi hori, Xabier Usabiagak, zurreko etapa guztien berri ematen du. Arbidean, gora doaz, sasi hordekan. Ez, bueno. Iker Beñat, guazen, bigarren kontzeptua. Ia asmatzen dugun, lehenengo arrasta bigarren taulan, segurtasuna ematen digu. Gerrikue. Neskak? Polizia. Naroa, Ider? Barandilla. Iker Beñat, gorrotagarria ere izan liteke. Kaskoa. Ere bariko, bai. Kandadua. Paso. Askok ez diote kasurik egiten. Seinaleak. Bizitzakuek. Maialen, Neritz. Ama. Epa, Gorrotagarria. Naroa, Ider. Polizia eta ama, haze bi erantzun. Naroa, Ider. Erlijioa. Zenbakiak gehiago kontrolatzen ditu. Radarra. Ez. Matematika. Ez. Ordularia. Bero, Oso gertu. ikusten dugun lehen gauza da askorentzat. Irasarbaioa. Venga, bai. Oso ondo. 60 puntu zuentzat, 60 puntu. Zu egiteko edo ez? Hala beharrez. Ja. Bizitzan, helburuetako bada, iratzargailuan lehenbiziko zenbakia gutxienez izan dadila 7 bat. Bale, igual ez ara onena hau galdetzeko. Ja, Dina. nirean 6 bat jartzen du. Bai, ez oso Seiak gai saltzaten da. Gaizki. Maialen, Zurean, Eneritz, niri, batzutan... Nahi duena. Batzutan 7, estatzutan 11, estatzutan 13. Miluzeko erregin. Claro. Maialen, Eneritz, itzen txasuiek azu iratzargailu erita? Bueno, ni normalein mobilak Bai. biltzen az. Baina, zer zera, holan 5 minuturo joten dauena? Bai. Hau, neure, Iratzargailu sabatikoa. Bai. neure klubekue honen eskak. Vale, Vale, vale. hirugarren kontzeptua, ia puntuak banatzen ditugun hirugarren tablo honetan, herri guztietan dago bat gutxienez. Eliza. Alkatea. Iker Beñat. Polizia.
Bat, bai. Tamaina eta forma ugari izan ditzake. Udaletxea. Herriko plaza. Iturria. Bueno, ari gara. Ez da eskola, baina mailak dauzka. Eskailerak. Segurago maia. Oso ondo. 80 puntu. Maialen eneritz zuentzat. Oso ondo. Eta Naroa eta Ider hortxe. Bueno, ezagigu ba. Puntu batzuk behar. Bai. Bai ez da. Hasiko gara. Bai. Imintzio batzuk, mesedez. Iker baina, zuek bestaldean. Bizi. 3 aldela, mesedez. Denbora. Pentsatu, Hasi. Txikli bat, jan, Jatekoa, ahoa itxita, mesedez. jan, jatekoa. Pizza bat, Ondo, oso ondo ari da, bater bat, sopa bat, isoski bat, Oso ondo ari da. nube hori, Zer da? ez dakit. Algon da azúcar. Azurezko kotoia. Bai. Bigarrena. Jesarri, gurpildun aulkia. Bai. Maskaria, txertoa, jarri. Bueno, Erizaina, erizainak txerto. erizainak txertoa jarri gaixoari. Eta zer dauka? Maskaria Maskaria. bat. Zer da? Ez du daukala. Zer dauka? Koronavirusa daukala. Bai, bai. Covida. Covida daukana. Covida txertatu. Bi pertsonaia, Covida daukana eta... Erizainak Erizainak, txertoa Ez jarri. da erizaina? Medikuak. Medikuak, bai. Medikuak txertoa jarri gaixoari. Bai. Bai. Ez dakit barrak zer dion. Benga bai, nahi dugulako. Bai, ez da. Bai. Azukreko toia ere sartu Bai. da, alegia. Ondo. Azukreko toia be bai. Bai, ba. Bai. Horrepe bai. Iker bai. Bai. Benetan. Venga, bai, 60 Venga. Probatu. Benetan, Naroa, keinua oso ondo eginda, Bai. Hori da... Gero etxe gustatzen niri, Niri bai. Bai? Bai. Gehiago da ikusgarria, boxo baino. Bai. Ona, txarra... Bai, aginentzat. hortzak eta... Bai. Iker hortzak ondo? Por ahora bai. Ba, erakutsi hortzak motel, etorri, beinatekin batera. Imintzio batzuk Abanezak. egitera. Maialen eneritz bestaldean. 3 kontzeptu, denbora. Txaron, Hasi. Frisbia. Bikain. Oso ondo. Hau da, hau. Moskitua. Zer da? Zezena? Salto? Untxia. Untxia, bai. Oso ondo. 3. Aurdun? Bigote duna? Bai, batek bigotea dugu. Giartxua. Asterista beliz? Bai. Hau da, hau. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Egiten trebia izatea imintzekan oso garrantzitsua da, bai, asmatzen. Ikerlari oso trebia onak, izatea, bai. Maialen, eneritz ondo? Bai, mi esker. Bai, ba, beste 60 puntu, Bai. taldeoko itxarentzat. Txaron! Lasai. Baina gustatu zaite, lanerako prestutasun hori. Gogoak ingo. Aurrena puntua jaso, Vale. eta orain, 1, 2, 3, hartu lekua mesedez. Bai. Maialen eneritz estreinakoz, imintzio gile, zuek. Gogoz? Bai. Eman bai urra, denbora. Bai? Argi daukagu. Hasi. Erratza pasa. Erratza, bai, ondo. Erratza. Bai. Lodin. Ametsa. Ametsa. Beldurgarria. Amets gaiztoa. Bai. Oso ondo. Eskalatu. Eskalada. Eskalada. Eskalatzailea. Bat eskalatzailea, bestea? Eskalatzaileari lagundu. Jaso, eskalatzailea jaso. Eskalatzailea Zeiten, zer egiten dio? Soka soka jaso. jarri, segurtasuna eman. Soka jaso. Bai. Hartu. Nondik? Altxa, Nondik? lurretik. Bai. Lurretik. Bai, nik uste dut, bai. Segi genezake beste 25 segundos, baina... Bai. Bai. Home, ikusteko politxe izan da. Hori da. Ikusteko politxe izan Eskalatzailea da. eta azpitik eusten dio, na? edo? Eskalatu zinaiz? Bai, hobea naiz azpitik eusten. Seguro. Eskalatzen baino. Seguro, zuk. Gero segurtasun asko ere ez dute baten, Eskala zuian eskak, inoiz? Ni bai. Eta? Bueno, nire aita eskalatzea gustatzen zion, eta bueno, ondo. Ondo. Berarekin batera. Ja, aspaldi, bine. Ba, nabaritu da zer, Venga, 60 puntu!
Esaten ninduan kargazkozuk, baina ez da justue gizon handiz ezaralako. Ba, baina egia da. Bai, Justo baina egia da. eskalateko eta harina izatito, beto. Eskalatzeko justu hortarako ez gara jaio. Ederto. Gainontzean oso ondo, baina. Beste dana, zure belaunaldiari dagokionez oso ondo. Naroa, Ider, lehenengo hieroglifikoa. Sorte honek, guazen, denpora. Ezingo nuke herri hau? Gorrotatu. Ez, go? Gozo. Jarraitu. Gozodio. Sodio zelan esangu. So. Ez? Godio. Go, zer gehiago, zer egiketa? Gobersodio. Gober, Gober. sodioa ze moduz? Likido. Esango dugu. Lagurdura, go, ku. Kurik ez, go, ber, na. Ah. Letratako kea. Ai, bai sodioa. Baina taula periodikoa. Bai, apurtxue taula periodikoa. Ez zuen tokatu? Bai, baino. Bai, baino. Gobernatu. Vale. Astuta. Aztu egin duzue. Bale, oso ondo. Leku utzi behar da. Bai. Gauza berrientzat, ondo? Bai, Bai. buruan gauza berrientzat. Venga, neska, guazen, bigarrena denpora. Erakunde horrek badu, Macron. bale? Bale, Mi- zer da? Bale, Erakunde egin horrek- eragiketa. Macron. Bale? Ken... Ez, kendu. Bale. Beraz? Akronimo. Bai, bai, akronimoa. oso ona. Bai. Mimo bat, ez edo zein, Macron mimoa. M2ak kenduta, akron imoa. Oso ondo? Ondo, zen erraza, Egin nuen ikastaro bat, nik? Mimo ikastaro bat? Nik bai. Dira, Bitu, eh? Kaixo, xer moduz! Ah, ez hori clown zen, jode, beti naztu. Bai. Zuk, mesedez? Mimo da, zuk tiratu niri. Bai? Wow! Eta berroita barbut! Hori bakarrik jarziot. Iker bainat. Eroglifikoek, tiratu badu ze pasako da? Kontuz? Bai, Kontra. bai, ja, kontuz. Mutilek, lehenengoa, denpora. Elurrarekin ezaztu, Teletabi... izen bat auka. Bale, ba, segi. Behien? Odeia, o... Ez, bestera batera? Laino... Bale? Lain... Amaitu. Gizaztu... Lainez, gehiz hau? Lain? Laino... A... Bale? Kenduo? Laina... Lainak, bai? Teletabi laina. Teletabilaina. Po, agertu da. Teletubi hau, po izena dauka, lainoak oken dute lainak, polainak. Zeiker. Uste nordan. Deneu pese. Ja, testu inguruak lagunduta. Polainak ez dituzu erabiltzen. Ez que Bilbon elur gitxi, Bilbon. Ja. Baina Pirinetara joan edo zakipa. Bueno, bai. Geologoak izan. Mutilek, bigarrena denpora. Ez dut bizitatu, zer da? Idiba. Iri bai, baderantzunen zati. Iria lodia. Idia, Idia. lodia ez, bestera batera? Handia. Idia, lodi ez. Idia. Nolakoa da? Idia luzea. Handia, luzea. Handia ez, Ez? luzea ez? Zabala. Bai, Beraz? idia, Idia zabal. bale. Ah, Idi bat, eta zabal bat. Idia zabal, osondo. hartu da. Sokatik tirazkero, probatuko dugu, Bat, bi eta hiru. Wow, berroita barbundu! Maialen, eneritz, ze moduz, eroglifiko naurrian? Ondo. Ondo? Bai, ondo. Gogotxu? Bai. Hori da. Aupaneskak. Lehenengoa denpora. Zinematik atera zen, Atilu. ez da katilu. Katilu. Ez da, bestera batera. Behien? Mago. Ez, zer da, zehazki, ikusten duguna. Makin. Ez, zer dari? Makila ez. Batuta. Bai? Tuta. Tuta baderantzuna ezatik, oizen? Gogaituta. Kikara bat. Katilu betez, kikaratxu bet, agertu zaigu askotan, kikara horri kakenduta ikara, eta batuta silabaka, barik ez, tuta, ikaratuta. Vale. Ikararik ez, Zerren azmatuko duzu, Bazen. Bigarrena denpora, ikusi alduzu, Mila. zer da? Kilo. Bale? 1000 kilo zer da? Tona. Bale? Hasi irakurten. Mila. Tona. Tona. Bai? Venga, dana ez. Zati bat kenduta. Tona. Ton, baderantzuna ez zati. Tonto. Ra. Tontorra, bai, venga. Venga, venga. Tona, lau zatitan banatuta daukagu letraka. Azken letra, ikusten dugu ez dakola. Ton, bigarrenak, ez dakoz bi letra. Tonto eta raiainkoa. Bale. Ondo? Edu, gara tontorrera. Berroita mar puntu bikote. Bale. Ondo?
Eta txaloka hasi zareten ez gero jarraituko dugu. Txaloki bat banatzeko. Oso ondo. Ilaski, txaloki bat Aitzol Etxanizek helarazi digu. Hondarruko Marabili festivalean izan da. Gauza askoren artean artisau azoka bat ere antolatzen dute. Eta postutxo bat izan du artisau azoka horretan ahuma bitxigileak. Eta bertan mezu hau irakurtziteken. Tarjetiaz paazeinke. Eta gero itzulpena, baina gonduz itzulpena, Euskara Batura. Txartelarekin ordaindu daiteke. Oso ondo. Alegia, ondarrutarra eta gero batuera. Ondo. Ez gara itzulpenak hasiko orain, estatu batuarrentzat eta ez, etxeko entzat. Tarjetiaz paazeinke, eta beste modura esan da, Txartelarekin ordaindu daiteke. Gazuek, izain. Erto! EASO, ondo? Ez da, beste, Izarok ere kaleratu zuen EASO izeneko disko bat, jendeak ondo abesten du bertan. Hautsak prest? Bai? Guazen ba, Vale. bat, bi, ta hiru. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Oso ondo? Bueno, Bai, oso ondo esan dut, izagit. askorik ez tentzun, Atera egin zait. Urrengo nobeto, bai? Askorik ez tentzun. Urrungo nobeto! Bai, bai. Ja, ba. Naro, bai, dertzuek ondo? Bueno. Bai, bai, oso. Bai. Komo imatekin nobeto? Bai, bai, bai. Hemen aukera, lehenbiziko eskua. Zarataren kontrakoari buruz esandakoa. Zeinek ditu biztanle gehien? Azkoienek, agoitzek, zangotzak edo larragak. Azkoien. Osondo. Eider. Ene, lehenengo letra. Bigarrena, naro Eider. Ze hizkuntzatan kantatzen du? Bueno, kornubieraz, frisieraz, korsikeraz edo bretoieraz. Idantzi oso ondo inzu. Bai, ez da? Frisiera. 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 Kornubieraz. Kornubieraz. Oso ondo. Eta nik ere dantza alazi egin dut, bai. Ja, bai, Ba, kornuaila seku, Baita ere, Iker, bainat. Bueno, gaindik askatu zu, nola ba. Segi lanean. Europako zein hiri da argazkikoa? Viena. Nola? Esan? Viena. Viena? Horrela esan da, bai. Egon zara, naroa? Bai. Guau, Baita. zederra. Arestitxo? Eske bi egun nintzen, orduan... Ja. Orduan Donostita Viena bantzako. Bi egunetarako berke. Baina, bai. Bai. Bueno. Mierda. Aurrera, za? Bai. Musika gehiago. Oso polita. Zeinena da, ordea, lorak eskaintzen kantaren bertsio hau. Damba, Osuan salsa, tiktara, edo sonakai talderena. Apolitxe izan da? Zuturik nago. Bai? Ikote? Goxuan salsa. Osuan salsa? Ze honak, oso honak. Ah, Osuan salsa taldekoak. Segin gugu. Bai. Zein herritan egingo da 2024an EHZ jaialdia? Arrosan, Irizarrin, Arberatzen edo Lekornen? Irizarri. Horre egin da, ja? Lekorne. Horre egin da? Arberatze. Horre egingo da? oso ondo. Zeta? Zeta, eta badezpada, zarataren kontrakoari buruz, esandakoa, Olaia Intziarteren zure mina. Abestetik ateratako zatitxo bat. Maialen, Enriritz, askatu nahi duzue? Ez. Pentsatzen. Beste galdera bat. Nola esaten da noizean behin, plentzian, taratxi, paratxi, apatxi edo baratxi? Paratxi. Pez. Bai. Bai. Apatxi. Az. Hori da. Baratxi? Bez. Oso ondo. Ai, baratxi. Baratxi, politxe, Bai, berbi, bai. Bai. Ge bat ere bai, Maialen Eneritz. Oso erne, Esaldiari begira. Bai. Askatu nahi duzue? Bale. Saiatu, besterik ez bada? Ez da isiltasun... Bale, ez.
Bueno. Hasi gara! No! Baina ez da zuzena, noski, bai, bueno, kasu horretan. Naroa, Eider. Misterio gitxi. Elkarteren logoa da, Bertsozale Elkartearena, Udako Euskal Unibertsitatearena, Euskaltzaleen Topagunearena edo Euskalgintzaren Kontseiluarena. Euskalgintzaren kontseilua. Udako Euskal Unibertsitatea. Ikusten da. Hor UEU ere, bai, irakur daiteke nola bait. U. Iker Beñat? Bai. Zer? Aldain ez da? Baski? Bai. Ez da, isiltasun hau, baino soinu jasangaitzagorik. Polita esaldia, zuzena da? Espero. Bai. Oso ondo! Komo Beñat, Iker Beñat! Olaiaren kantutik. Komo Beñat, zuentzat. Iker Beñat, komo dine gaur. Ze ondo? Da bigarren eskolatute? Asko zobeto. Easokoak lehen ere geratu dira pixka bat epel, abestutakoarekin. Bai. Beste bueltatxo bat? Errebantxa bat? Bigarren eskoaren aurretik? Venga. Bat, bi, eta hiru. Esku honetan dagoz. Ondo, hor bai. Orain bai. Zabaitu nik, easokoak izan da? Orain bai. Ze bidea, baten bat zuri keinuak egiten. Beste bat. Ondo. Bigarren eskua, Iker Beñat, zegoena izango da esku hau, ieusten badia zuen, txandari, barreantz batekin irabaziko nauzu. Egize da, Zein izan zen, Jaione, kanbordak zuzendari moduan egin zuen lehen filma, Nimbos, Arima, los fenómenos, asbestas. Nimbos. Errobatea. Arima. Aupa. Oso ondo. Te. Iker Beñat, zer kendu dugu Zaramaren kantuan? Berrogeita bigradu, hogeita lau, hogeita mar, hogeita malau gradu. Hogeita malau. Bai, ez da, horrela bastuta. Bai. Bai. Oso ondo. Gradu, eta izerditan blai. Bale. Gero eskerrak eman, ilazkeria. Bai. Edino, berrota bi igual askotxu. Bai, gehitxo. Bai. I letra, agertu da. Iker Beñat, guazen. Zeur jauzi da? Goiurikoa, delikakoa, aitzondokoa, xorrosingoa? Aitzondokoa. Errotea? Goiurikoa? Oso ondo? Oso goiurikoa. Ka! Barkatu, ka. Zer kendu dugu argazkitik? Faro bat, itxasontzi bat, etxe bat, hegazkin bat. Baixen etxe bat. Bota? Hegazkin bat. Errotea? Etxe bat. Beste errote bat? Faro bat. Bai, hauek pixka bihurria dira, kentzen dugu nahi duguna. Claro. Eta. Ene! A ber, barriro, ene. Ene! Naroa. Ene. Saiatuko gara eskatzen ez. Jarraitu egingo dugu, Iker Beñat, zebekaz. A ber. Nola du izena Pirritx Porrotx eta Marimototxen furgonetak? Katxiporreta, Pinpirina, Pampoxa, Josefina. Josefina? Abuma bai. Bai, hori amona. Neska? Ikote? Pampoxa? Oso Oso ondo. Marka guztiak gauzten ari da, Zema kilometro. Askatu ez. Ez. Ba, mutilek, zegoen txanda. Nola esaten da oso txikia Nafarroa berean? Pitxoka, pitxaka, patxatxa, petxaka. Pitxoka. Ondo. Ondo, bere buruari, ondo. Azkenean, jo. Zer, aurrera? Sí. Venga, beste bat. Entzun hau, entzun hau, entzun hau. That's me in the corner. That's me in the spot. Like Losing my
Norwegian. Bueno, mesedez. Ze talderen kantua da Nirvana, Rem, Metallica, Aerosmith? Rem. Bai. Zoragarria. Just me in the corner. Bai. Bai, ez esango dugu, ez Bai, da? bai. Out of Time disko da, bueno, munduko disko honena. Oso ona bai. Bai. Honen ez dakit baina. Zalea zara, bai, Honena igual ez, bai, honena eta Rem bai. zalea zara, Beñat? Bueno, abesti horrena eta beste batena bai. Disko oso ondo dau, bai. Ba, zer ingu? Jarraitu? Venga, jarraitu. Bai, bai. Zenbat eltxo espezie inguru daude Euskal Herrian? 15, 45, 30, 45. Danak neuretxien. Dena zure Danak. logelan. Espezie danak. Bisitatu nahi badituzu, 30. Denak, Danak pike doztia. Denak gatxe. Espezie Hace festa. danak. O! Beste galdera bat? Bai, bestat. Non dago argazkiko gaztelua? Tebasen, Funesen, Faltsesen, Martzilan. Funes. Errotea? Martzilan. Osondo? Barreantz batekin irabazteko nauzu, Mirari García de Cortázarren poemaren zatia da. Eskutatu duguna. Saiatuko gara eskatzen? Hortxe dago, Ez? Venga, Iker, Beñat. Nor entzun dugu adidanok? Azken galdera da. Auskorrak kantatzen. Zein auskorra nauken, zein auskorrak gaituken. Entzun duguna nor da? Morau, Xabier Montoya, Petxi edo Ñaut Elorrieta. Xabier Montoya. Ez da, errebotea. Petxi. Petxi? Petxi da. Zea hotxa petik, Neskak azken aukera saiatu egin beharko ginateke. Komo dina jokoan ez da beste aukerarik, bigarren esku honetan. A ber, eskuotz nintzateke zure irri soil baten truk? Esku motz. Hotz baino, motz. Au. Lastima, komo hoinek ez, beraz? Baina beste esku daukagu, Maialen Eneritz, hauxe zuena, 3. Kasu honetan, Amaia Lasaren gogoeta bat. Zein hiri ez dago Polonian? Lodz, Pilsen, Cracovia edo Lublin. Pilsen. Pilsen. So garagardo honan. Baina ez Polonian. Ene. Musika orain. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Oh. Klasiko bat, baina nor entzun dugu kantuan. Diana Ross, Janis Joplin, Joan Baez edo Nancy Sinatra. Diana Ross? Janis Joplin. Urratu dago litzateke. Bai, da besti diskotekan. Nancy Sinatra. Epa! Joan Baez zen. Bob Dylanen eskalagun Klasikoa. ezazoi horretan. Aurrera Maialen Eneritz. Asiako ze herrialde da. Laos, Singapur, Sri Lanka edo Cambodia. Singapur. Ez? Laos. Bigarren errebotea. Sri Lanka. Hiriburua? Horrea, jaina zeltzinaz. Kolombo zen, ez? Ez dakit. Asmatu egin dut? Joan da zabiltz? Bueno. Aurrera ingo dugu. Maialen, Eneritz. Nola esaten da uina, goina farreraz. Kaskasa, trapasa, makasa edo lakasa. Makasa? Ez? Vale. Trapasa. Trapasa bai. Amaia Lasaren gogoeta bat. Hitz bat dagoeneko agerian. Naroa Aider. Beste poema Oraindik ez. zutitzu bat. Oraindik ez. Zenbat ikusle sartzen dira gehienez, Rio de Janeiroko Maracana estadioan, 40.000 inguru. 50.000 inguru, 80.000, 100.000 inguru. Guazen oporratan brasilera, Antxon, mesedez. Nekatu gozara, Bai? 80.000 inguru?
Benetan, ze zorakeri da hau? 80.000. Marakanazoa. Bueno. Asmatuko bazen dute hemen 80.000 lagun inguru, txaloka. Maialen Eneritz. Ez, oraindik ez. Ikur gehiago ba. Nola jarraitzen du, Izaroren libre kantuak. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut. Kuadernoetan, paperetan, azaletan, odeietan. Paperetan? Azaletan. Ditut azaletan. Hau da, iepa! Ea son diskotik? Bintzat irakur ditzazun biluzten Benetan, iepa! Ea son diskotik? Ez dakit, bueno, esan dut. Haupa easo, txalo bero batzuei. Naro Aider, bitartean, esaldi askatu nahian zuek. Saiatuko gara? Paso, Maialen Eneritz. Nor da argaziko bertsolaria? Peru Abarrategi, Julio Soto, Xabat Ilarregi edo Iñaki Binaspre. Peru Abarrategi. Errebotea. Julio Soto esan. Xabat Ilarregi. Julio Soto. Julio? Julio Soto, love. Julio Soto eta Amaia Lasa kaso honetan, bere gogoeta bat, olerki zati bat, Iker Beñat? Ez, Azkineko torritua. Zein da ostoek egiten duten hotxa? Fir, kras, gur edo bor. Sí, kras. Bai? Crash. Kras. Hori zapatu dagoan igual, baina... Interpretatu erantzuna, mesedez. Hori da erantzuna? Fir. Zondo? Askatu egiten du. Bai? Nara bat Aider dabiltzia hormatatik igotzen, venga. Une batean ametsa egia bihurtuko genuke. Bai. Ozondo. Komodinen eskak! Komodina egi bihurtu da, zuentzako ere. Bueno, bi komodin banatu ditugu eta markagailuak honela geratu dira. 330 puntu ordizian eta komodin bat. Bernia Bilbon 210 eta komodina. Oiartzun Errenterian 230. Ez dago ez erreragatika, oso alde txikiak markagailuetan. Naroa Aider, zeuek izango zarete erantzuten lehenak. Lehenengo errondo honetan, zein da zuzena? 11 kontzeptu, 8 zuzen, 3 oker. Eskerrik asko adierazten dute. Base Zimmer, Pio Bair, Tak, Skaldu, Jade, Mahalo, Xie, Arigato, Shukran, Espasibo, Terima Kashi, Obrigado, Pa. Xie. Ondo, Xie, txinera. Obrigado. Oso ondo, esan da? Beleza. Shukran. Arabieraz hau. Opa zuek, Arigato. Eta erantzuna da, kozaima, edo horrelako zerbait. Japonieraz. Oso ondo. Iker Beñat. Mahalo. Hau, Hawaiian. Hori, seguna. Hori. Terima Kashi. Indonesieraz. 3 erantzun okerrek hor jarraitzen dute. 2 zuzenek ere hor jarraitzen dute. Pa. Ez, erromanieraz agur. Esan nahi du, zuei ere pa esan dizugu, erronda honetan. Errondatik kanpo. Naro eta Aider, Iker Beñat jarraitu egingo dugu. 2 erantzun, zuzen. Ditugu? Komodine. Koin, erabiliko duzue? Bai, Bai, Oso ondo. Spasiba, errusieraz. Maialen Eneritz, zuzen bakarra. Asmatzen baduzue, 150 puntu zeuentzat. Tak, Skaldu, Jaf.
ondo! Dani Eraz, 150 puntu zuentzat. Bigarren errondara goaz, komodina galduta, Iker Beñat. Bueno. 2023an kaleratu diren abestiak. Zeintzuk diren jakin nahi dugu panel honetan. Saguztarren kanta Abendua, Ixa eta besteak, Zure begi horiek, Ai, oi, ai, Maitia, Hortzak, Lokatzarena efemerideak itzulera astelenetan. Itzulera. ¿Cómo que no? 2022koa. Guk Gabonetan kantatu genuen, Hori da. 2022an. Maialen, Neritz. Maitia. Sara Zozaia eta... Bengo. Oi hartzuarra. Bai. Naroa Ider. Xaguzarren kanta. Belakoren kanta mundiala. Maialen, Eneritz. 2023an kaleratu den kantu bat. Efemerideak. 2022an, J. Martinak, Anariren bertsioa eginda. Naroa Ider. Abendua. Nogen. Nola? Nogen. Nogen, zondo. Jarraitu da. Segi ba? Lokatzarena. Ibilbedi. Norena? Ibilbedi. Zondo. Ixa eta besteak. Izaro. Bikain. Eta bain ja. Azkena. Azkena. Ez, astelenetan hola jain zera arte. Bainizu, komodaino. Erantzun zuzenek hor jarraitzen dute. Bueno, ez ez. Oraindik akats bakarra daukagu. Hirugarren notako da ezki. Ez dakit. Zure begi horiek. Nota, bai. Zure begi horiek. Hau ez dakit. Bulegorena. Bai ez, bale. Venga, beste bi. Eski astelenetan zakitu hola jain. Zein izatera zon. Bestia nahi zako nahi. Besan bestia. Hortzak. Bai. Hortzak. Lier. Komodaino bere. Eta Ane, barrenetxean esua. Bale, jara maik dugu. Bai, nahi zuela bere. Bai, erabiltu. Komodaino erabiltzo. Komodinara bileko Oski. dugu, horretarako dago. Nola ezpa? Bikain, neskak. Neomaken ai, oi, ai. Eta zuek ere esan, ai, oi, ai. 150 puntu gehiagorekin. Oso ondo jokatuta, Bai. bigarren errondonetan Naroak eta Iderrek erakustaldia, benga hirugarren nien, ia zertatzen den. 57 zenbakiarekin lotura dute. Xabier Sukiaren adina, gerra hotza, 2820 segundo, Manhattango kaleak, Phil Fodenen dortxala, Eugenia asteroidea, Hungariako aurrezten bakia, Lot eta Garona, Zilarra, Norvegiako aurrezten bakia, 376 zati sortzi. Gera hotza. 1957ko martxoan hasi baitzen. Naroa Ider. Eugenia asteroidea. 55 garrena da. Iker Beñat. Phil Fodenen dortxala. Manchester City taldeko futbolariak 57 zenbakia arama. Maialen, Neritz. Zuek seguru zaret eta. Hungariako aurrezmakia. Gehi 3-6 da. Iker Beñat, zue bakarrik geratzen zarete rondan eta puntuak behar dituzuen. Bai, jarraitu. Jarraitzeko asmatu behar dituzuen, zer? Bai, bai. Zilarra. Zilarra. Elementu kimiko honen zenbaki atomikoa 57 da. Norvegiako aurre zenbakia. 4 da. Sondo. Lot eta Ganora. Garona. Bai, asmatu, alere, Frantziako 57 departamentua. Erantzunez zuzen bakarra dago.
Eragiketak egin, zeo zer egin? Manhattaneko kaleak. Berreunda amalautik gora, kale ditu ba, eta zuek ere kale, punturik ez. Zukiaren adina 47, 2820 segundo, 47 minutu dira, eragiketa eginda, eta 376 zati, sortzi, 47 eragiketa eginda be bai. Matematika. Lareundalaro markagailuetara goaz, Lareundalaro naroak eta Igerrek, Iker Beñat 210, Maialen Neneritz 500. Iker Beñat! Bueno. Ez bereziki fin, Ja, bueno. Gitxinez bigarren programa izan da, eta ez lehenengoan, así que... Bueno, hori zen helburuetako bat, ez da? Bai, aipatu zen duten kimika... Matematika... Bueno, baina gustora aritu zarete, Miluzen? Bai, oso. Gustora aritu zarete gainera. Gure simpatikoak, gure geologoak. Segi ikasten, Eta autzokide honak, gero agizien, neskak zeu zerrira bazizkero hemen afariak danontzat esaten, orduen... Ez dute gutxiago espero, ez da? Negozioak egiten behintzat Iker eta Beñat. Eskerrik asko bikote. Final erditan gara, Miluzen, Maialen eta Eneritz, aurrera egin da, lortu dugu? Bai. Ozik, ez da? Bai, oso. Ozik eta aixe, markagailuari erreparatuta behintzat. Zuek ondo? Bai. Ondo, Naroa Ider, bizilaunak. Bai. Fuerte, bitxi dira? Bai. Zuek erantzuten lehenbizikoak, puntu gutxiagorekin, sokatiran, bitaldeak prest? Bai. Hartu lekua ba, sokatirera guaz. Denbora. Zein euskal hiritan dago Biltxoko kultura eta gastronomia elkartea? Gasteiz. Baionan, zein hizki erabiltzen da hizkuntza nagusi moduan euskara erabiltzen duen hezkuntza eredurako? D eredua, zuzen. Zein urtetan izan zen lehen korrika? 1979. 80an, zein izenez ezagutzen da erlijio musulmanean baraualdia egiten duten hilabetea? Ramadan. Ramadan, ondo. Gipuzkoako zein herritakoa da Denso, DJ ekoizlea? Paso. Arrasatekoa. Zein hizkuntzatan du jatorria euskarazko museo hitzak? Latinen. Zuzen, zeri bueltak ematen irten zen oholtzara 2023ko zinemaldian Aitziber Garmendia? Paso. Uztaiari. Zenbat ditu efemeride hitzak? 4. Bai. Nongo taldea da kanta u populu korsu? Korsika. Korsikakoa, paso esan duzu horrena. Jarraitu atxotitza, ezina, ekinez? Egina. Bai. Zein arte disiplinatan aritzen da Maitane Azurmendi Mungiarra? Dantzan. Margolaritzan, urriko zein egunetan ospatzen da gau beltza? 31. Zuzen. 300etik gora, zenbat metro ditu Berreaga mendilerroko mendirik altuenak? 560. 300 gora, 364. Zein da atzetik kontatzen hasita 4. hilabetea? Iraia. Bai. Zein da Nepalgo hiriburua? Paso. Katmandu, zer du Kanadako banderak erdialdean? Ostoa. Ondo. Zenbat provintzia ditu Italiako Toskana eskualdeak? 7. 9. Beraz egin bazaude, zein lurraldetan zaude? Gipuzkoan. Gipuzkoan, zuzen. Zein da Seaska Federazioko lehendakaria? Paso. Peio Jorajuria. Zein koloretakoa da Telegrameko logoaren ondoa? Urdina. Bai. Zein arte disiplinatan aritzen dira Donostiako trapuzarra taldean? Eskultura. Antzerkian, zein da zenbaki lehenen zerrendako lehen zenbakia? 1. 2. Nola esaten zaio gure gorputzak nahiko intsulina sortzeko gaitasunik ez duenean agertzen den gaitzari? Diabetea. Bai. Epa! Nola esaten zaie Zuberoako neguko inauteriei? Paso. Maskaradak, Txinako zein hiritan ezagutu zen COVID-19ko lehen kasua? Paso. Wuhanen, nola du izena Estatutuetako Zinemako Arte eta Zientzien Akademiak banatzen dituen sariak? Oscar. Oscar, bai. Zein da Ingalaterrako unibertsitaterik zaharrena? Cambridge. Oxford, zein herrialdetako hiriburua da Zagreb? Bosnia. Kroaziakoa, zenbat kidek osatzen dute Txakur Gorria sormen taldea? 7. 4. Zeintzuk dira Euskal Aktoren Batasuneko siglak? EAB. EAB, baina... Baina iritsi gara. Osondo, neskak. Nada, Ider, osondo. Ondo. Momentu baten iristen da. Sokatira bizitzaren moduko da. Momentu baten harrapatzen zaitu. Zure atea iotzen du. Bai. Este moduz? Ondo. Bueno, berritasuna zuentzat. Bai. Finala ez egitea. Bai. Atxeren txiki bat hartu orain. Bai. Te indartze etorri hurrengoen, Bai. Haupa neskak. Oikote! Eskerrik asko. Ba... Egoera nahiko oikoa azken aldian Miluzen. Bikote bat.
Iritsi, estreinagoz, eta finalerainoko bidea urratzea Maialen Eneriz. Horixe lortu duzu, Bai. Eta nabaria da, zuen irrifarra ere. Gusto da? Pozik, ez da? Bai, lasaiago gainera. Lur hartu eta konturatzerako zakuaren atarian gaude. Bai. Bai. Pixka bat falta da, Baina Bai, gertu bai. dago. Bai, bai, Eta bai. gertu dagoena, Erne, ez da bromatakoa. Gaur, jokoan, 57.100 eta 50.000 euro! Bidadez, aibamen berezia gaur ere kantuan, azkenerako fin, aritu zarete. EASO Politeknikoa, opazuek. 57.000 euro neskak pentsa. Zoratu. Zoratu. Urte sabatiko bat, Bost! Amar. Maikako osatu beharko dugu. Dagokien moduan eta urrezko galderaren erantzun zuzena eskuratzea ere, beharrezko izango litzateke, dirutza hori eskuratzeko. Etxeko guztiok adi, momentua iritsi da, batera egingo dugu jolas, eurentzat adizepe bai. Euski! Horea bakarrik ez, Euskal Herriko azkarrena zarala bakarrik ez. Azteko sailkatu honenak, miluzeko produktu sorta, zoragarria jasoko dutxe. Zeuentzat, eta eskarrik asko horregoti erren. Maialen, Eneritz, irribarrea galdu barik, ia osatzen dugun. Zerekin guztiak edertu egiten ditugun, sorte honeskak. Eskerrik asko. 5 denboraldi baino gehiago dituzten telesailak dira. Denbora. Jaun da jabe. Bai. Better Call Saul. Game of Thrones. Lost. Brinkola. Knight Rider. Colombo. Jastardeko dukeak. Hasiberriak. Gazteak. Parker Lewis. Egiaztatu egingo dugu. Seiakatz. 5 denboraldi baino gehiago dituzten telesailak dira. Bestela, ze. Hola, zakit. Hola. Bai. Aldaketak egin egiaztatu eta 4 hobetu dugu. Hauek bai. Parker Lewis. Parker Lewis igual. Laudia, no fallo, Así que gure bai. Biakatz. Game of Thrones. Bai. Nik bat honek pasako nuke. Knight Rider. Eta hasiberriak igual kentzen du. Bai, ama segundu bai. Hau bai, aure bai, eta hau lehen aldatu eta zer aldatu duguen. Gazteak. Ya está. Neskak. Urrezko galdera. 11 hauetako 2 spin-offak dira. Denbora. Beste telesail bateko gertakari edo pertsonaiekin sortutako telesail barria da, spin-offa. Lostego, txoina jaunta jabe, Better Call Saul. Parker Lewis nik jarko nuke igual. 2, sakatu, 5 segundo. Brinkola. Vale. Ni idea, no sabía. Zemuz neskak? Bueno. Ondo, a ver. Era guztietako telesailak, aspaldikoak, barriagoak. Bai. Basari ezale? Bai, bino, justo hauetatik... Gutxi ezagunak. Oso gutxi. Bai. Game of Thrones. Hori bai, esaten digute. Bai? Zema demoraldi, zema aventura, 8 denera. Lost? Amaiera gazigozoa, baina aurretik 6 denboraldiko ibilbidea. Colombo? Aspaldiko?
detektibea. 5 denboralditik gora? Aspaldikoa, ondo egonkortua, 10 sasoi. Euskal Telebistan ikusgai, jaunda jabe. Ez. 5 denboraldi baino gehiago, ez. Zuzena da? 3 izan baiziren. Segulago arrasto hau ziduen arren. Euskal Telebistan brinkola be bai. Ez. Zuzena da? Demoraldi bakarra. Euskal Telebistan hasi berriak be bai. Ez. Zuzena da? Ondo, kasu honetan, 2 denboraldi izan zituen. Bueno, gazteak nik Euskal Telebistan ikusi dut be bai. Ba. Bere sasoian. Britainerra da, telesaila. Ez atalean, zuzena da? 2 sasoi, denera. Euskal Telebistan jaztarrako dukeak ikusitakoa gara be bai. 5 gora? 5 gora, 7 denboraldi. Eta Parker Luisek ez du sekula galtzen, maite minduta da, hau Euskal Telebistan ikusi genuen. Ez, zuzena da? 3 denboraldi eta gero galdu zuen. Berrondoko eta 5, gora eta bera gabiltz eta... Bai. Better Call Saul. Antxonek ikusita seguru, zuk danak. Nire guztoko dena. Bai, Telesail guztietan. Sekulako. Ez dut ikusinik hau. Merezi du, Ikusiko. Eta gainera ditu denboraldiak... txara. 5 gora? 6 denagonak ikusi, Better Call Saul, eta Knight Riderrek ez, kasu horretan, 4 izan baiziren denera. Oiak Kotxe biak fantastiko, atxak. nahikue. Bai, Ai, ondo. ederto. Spin-offak dira 2, galdetu dugu. Putz, Maialen. Telesail batetik, edo pertsonaia batetik sortutako telesail berriak. Brinkola. Kuadrilla celebrie. Bai. Bai. Agian Goenkaletik dator, Ere Brinkola. bazegoen, Spin-offa izan zen, adi, 1.000 euro irabazteko aukera, urrezko galderan. Zuzena da Brinkola? No! Hasi berriak bai Goenkaletik, Bai. eta Better Call Saul de bai Breaking Badetik. Hori ba! Eskak! Maialen erreiz, baina oso ondo! 225 euro irabazi ditugu lehenbiziko egunean! Oso ondo! Denboraldi spin-off gehiago, hemendik aurrera, opa bikote! Miluzeko denboraldi danak horregon, ikusi, eskerrik Segi, asko, gurekin jolaz egitearen, hau bazuek!